dizuet problema. Hegaztiak 9.200 Zer duzue gustoko ikastolatik ateratzen zaretenean? Futbolean jolastu lagunekin. Eta nola hitz egiten duzue? Gehienetan gazteleraz. Eta inguruko helduak ez dira harritzen? Ez, inguruko gurasoek gehienetan gazteleraz hitz egiten dutela. Eta zer nahiko zenukete martutenen? Beraiek ere euskaraz egitea. Lagun euskaraz bizitzen! Izan zaitez gure eredu. Erabili euskara! Hegaztiak 9.200 Zer egiten duzue gustoko ikastolatik ateratzen zaretenean? Parkean jolastu nire lagunekin. Eta ze hizkuntzetan aritzen zarete? Gehienetan gazteleraz. Eta inguruko helduak ez dira harritzen? Ez, inguruko gurasoak gehienetan gazteleraz egiten dutelako. Eta zuek, zer nahiko zenukete martutenen? Beraiek ere euskaraz egitea.